Niri gaurko saioa asko gustatu zait, batez ere erakusten zuelako bertsolarien aniztasuna, ez? Sei bertsolari zeuden, sei bertsolari oso ezberdin, bai izakeraz, nortasunez, kantakera estiloz, neurritan eta bai bakarkakotarako aukeragaiak eta doinuak aukeratzerakoan ere bai nabarizitzaien bakoitzak bere lurra daukala eta nahi duen erara edo bekien ikusten duen erara zaintzen duela. Baina nabarmenduko nukena, seikote honetatik, talde batetik bazeudela klasikoak, ez da, bakotxak bezala, kotxe klasikoak eta gaur ere ez dutela utzik egin, horren adibide direla Irazu eta Unai Agirre bera, eta bai harritu naguna da, beste behin ere Irazuk, ez? Urteak aurrera joaten dira, eta beti itxura berdinarekin ikusten dut, baina beti kantakeran ere hor jak, ariketa guztietan joan da berea ematen, kartzelakoa ere lan borobila egin du, berdina Unai Agirrek ere lan guztietan, eta bai esango nukena ere da saioan ja sartuz, hasieran saioa orokorrean, saio polita izan dela, ona izan dela, baina bai lehertu edo amaieran egin dela esango nukenik pasu artifizialak bezala. Ez da, ni behintzat azken trakarekin geratzen naiz, kartzelakoekin, Oianek epaiketatik hartu du, Silbeirak maitasunetik, Erikak eriotza ikutu du, denetariko gaiak entzun dira, eta nik uste dut horrek ere bai alde jarri duela entzulea. Bai nabarmenduko nituzke ere bai Irazu, Beñat Gaztelumendi eta Unai Agirren bakarkakoak dudarik gabe, goitik berakoak iruditu zaizkialako, eta hor ere uste dut badela sintoma bat txapelketan asko adierazten duena dela txalometroa, ez? Bertsoa amaitzen dutenean, azkenengo puntuan txaloak gainditzen dutenean, bertsolariak esaten duena, horrek nire ustez argi eta garbi adierazten du lortu dutela komunikatzea eta benetan bertsoa ona izan dela teknika eta albo batera utzi epaientzako osorik entzule bezala nire iritzia, eta gero bai nahiko nukena ere bai gaineratu da, hori txapelketan oso erabaki hau zer iruditzen zaidala batzutan doinu berriak ateratzea, eta gaurko saioan Unai Agirrek egin duela doinu berri bat uste dut atera, eta batzutan ez dakizu esanen hartuko duen entzuleak, lortuko duzun transmititza zuk benetan sentitu edo pentsatu duzun hori, eta horrek ere bai baduela bere meritua, eta uste dut bertsolari txapelketa nagusiak jolasetik izan beharko lukera ere bai batzutan gehiago eta ezain mugatua izan bai doinutan, bai gaietan edo gaiak hartzeko moduan uste dualako txapelketa bat eta epaileak ere horre izakita puntu batzuen arabera baloratzen den momentutik bertsolariak ez direla aske. Baina hori entzule bezala oso gustora naiz eta espero dut halaxe jarraitzea.